Bost gradu zero azpitik genituen gaur Gasteizik atera garenean 1054 kilometro aurretik 527 joanerako eta beste horren beste itzulerarako. Hemen hasten da gaurko katebegiaren bidaia. Preso bati bizita bat egiteak humanidade barruan doa, ez? Osea, eske txarra izango litzake ez baneuke bizitako lagunan zemi. Ez nekien ze gertatzen ari zen, baina momentu horretan labankadak ematen ari zen nire alabari. Funtzionarioei alarma tokea edo emanien, eta arte horretan beraia bere burua aurkezten ari zen polizia lokalean, esanez bere alaba hil egin zuela, berak hil egin zuela uste zuelako. Hori da, preso egotea. Momentu hori izan da preso. Sentutu nahi zen gara, momenturik hori zezin nuen ezer egin. Lankide honek komentatu zuen, ni berdina egingo niek ez, eta nik esan nion ez, eta orduan esan zidan galdetu biktimeit esan, eta orduan erantzun behar izan nion ez, ez daukat inori galdetu beharrik, zen nire aita eta giltzuen. Eta barkamena eskatu zidan, ez dauka barkamena eskatu beharri beak horrela pentsatzen du, baina nik ez dut horrela pentsatzen. Giza eskubideak denontzako dira. Ia odolko delitoik eunkan, ez da hori baina ikizien ez eukanela, ero pentsatzen eban ez eukanela, eta berak hori esastrani, nitzako horrek lasaitu egiten da? Bizka bat. Oso goizean goiz esnatzea, kotxe hartzea, iluna dala. Bizkaria zita pentsatako gaude, bezperatik joan behar dugula, ostatu hartu behar dugula, lasai behar ditugula bidaiak, askotan presak egite ditugula eta horrek bere arriskoa ditula. Eta gainera delitoa egin dutenak edo presoak dira ez, kartzelan daudenak eta ez senitartekoak. Eta senitartekoak ez dute zertan ordaindu kartzelan daudenak egin dutenaz. Eta beraiek familia artekoak edo senitartekoak bisitatzeko eskubide osoa dute. Batean, beti ondoan naukan edizkidea, ja ez naukan, ez? Eta gainera ez nekin ez da nuntzen, Ume horiek ez dutela alako bideiarik egin behar haien kutxuna dian gurasoak bizitatu izateko edo zenidea bizitatzeko. Eta hori esategatik, jasan genuen hainbat komunikabideetatik kanpaina bat eta saio batzuk ere galdu genituen arren ondorioz. Euskal Herriko biztanleen 5 batek modu zuzenean edo zeharka bizi du gaur landuko dugun gaia, eta modu batera edo bestera gaurko gonbidatu guztiak elkarri konektatuta daude. Beraiek dira gaurko katearen katebegi guztiak. Eta konexioaz ari garen honetan, konexiorako tresna dira besteak beste, Ari Kordel dei eta garraio bideak. Eta hemen, Ondarrun Kordel artean hasiko da gaurko erreportajea. Niri amorru emotestana da Ondarru zikine eoti. Ez zaintzi Ondarru tarrok Ondarru. Nik pankarta bat epintzi, edo letra batzuk epintzi, adozeo zeinke edo ez, baina zain ju bentzat herrixe. Eta epini birden tokixan, eta kendu birdanin. Baina Ondarrun ez da zaintzen izebez.
bertakoa da gaurko lehenengo protagonista. Askok Inigo Urkullu lehendakariarekin sailburu izateagatik ezagutuko duzue, edota bitartekari izateagatik patronala eta sindikatuak eta enpresak eta langileak aurrez aurre egon diren hainbat kontuetan, baina horiek bizitza publikoari dagozkion kontuak dira, eta gaurkoan bere bizitza pribatuari erreparatuko diogu. Bera preso baten senidea baita, eta 2 hilabetean behin bisita egiten baitio kartzelara. Historia berezi honen protagonista Angel Toña da. Angel, eta noiz izan zinen azkeneko bisita egiten? Aitzolekin azkeneko aldiz. Egueni junginen, gozin, eta eguerdi zenen gendun lehen bizitzi, arratzaldin mondi marzaren gehiatu ginen, eta gero baixako gozin, ostabe beste bat, eta bueltan etorri ginen. Halako bisita batetik itzultzean, zer sentitzen duzu edo nola egoten zarete? Pasaden asteku alde batetik Gabonetan zen, eta Gabonak beti diz egun batzuk bizkat berezizak hortaz bebai berbaetzeko. Eta gero bebai, lehengoko bizitatik eguenin milak esaztan bizkat triste ikusi eta Aitzol. Eta orduan, baixakun junginen inberara, nik lehenengo galderi nintzana, atzo triste zegoa zen. Da, berak esaztan, zena triste, posina. Milak esan dago triste zegoa zenela, eta eroseatxik arduratzez ez. Gutzako gauzatxik izati zenak orantzako gauzandu izatiz. Eta orduan sekule ez dakizu zer izan lehike berantzako importanti. Eta senide batzuen ardura nagusia, bidaia batera zoaztenean, zein da? Ondo topati bera. Elkarrizketarekin jarraituko dugu, baina sofan xilta. Bai. Angel, zu elkarrizketak ematen ohituta zaude, baina normalean gai publikoei buruz izan dira elkarrizketa horiek. Gaurkoa pribatuagoa da, zure etxean gaude, eta zure bizitzako kontu bati buruz hitz egin behar dugu. Ez dakit nola senditzen zaren elkarrizketaren aurretik, jakinik, zuri eragiten dizun zerbait buruz dela. Beste erabatea, ez? Lehen gobernu neuanin, bizkaten normalagoa esan olako gauzak etxi, baina ez hain pribao eta hain, nik uste dut hain politxe. Ez, diferentire, bizka nerviosio, bai. Gaur hitz egingo dugu zu eta Aitzolen arteko harremanaz eta zuen familiaren arteko harreman horri buruz. Hasteko kontatuko diguzu Aitzol zein den? Aitzol da Ondarruko mutil bat, nire lagun handi baten semea, 3 seme diz, nire laguna ondala 10 urte hil zan. Ja badaru ia 10 urte kartzelan, eta atxe hil zanin ondala 10 urte, nire handriteni bizkat ze atxe 10 aurretik hil zan, eta orduan arduratuen ginean eurakin, ez eukan moment gurasoik, ja, eta erdi guraso bezala, olantzinik hasi ginen bizitak etxen, zein da Aitzol, lagun handi baten semi. Andresekin noiz bait hitz egin zenuen bere semea atxilotzen bazuten, zer gertatuko zen, eta berari zerbait gertatzen bazitzaion, ea zu arduratuko zinen? Ez, hil aurretik, azkanengo egunin, nik berak esazten karta bat jaso banela Aitzolena. Eta, apurtuen berrizia banela. Eta Aitzolek izantzen dela, laster ikusiko zinela. Eta, horrengoko egunin Andres hila izan. Baina nik usten dut izan zenela, bentsat areaz oso ondo akordaten az. Areaz konversazioa ez. Guk batzuta pentsate gendun, behatu, zenbat eta harina atrapaten marabe, hobeto. Zeolanik denpori harina pasakora. Eta gaina gauza gitxiaz atrapakora be. Ze kanpun eoti bebai zin gauza bi, ez? Alde batetik egunen baten atrapengo benela. Ero igual beste aldetik,
nitzako behintzat disparate bat engo banela, eta orduan ondiokan kartzela gisa eunbiko zanela. Así que, batzuta pentsate zendu nia, nox atrapaten daben, zenbat eta harinen gero urtetik. Beraitak ere bai pentsatzen zuen hori? Ez duan hortaz, perbatzen. Eta gutunaren egunean, hil aurreko egunean, zuk nola ikusi zenuen? Bere semearen berri izan, gutun hori puskatu? Pozik, beran karta bat behintzat lortu ben. Eta, guraso bat entzat, hori, jakitsi, eskutitz bat eukitzi zemine, danontzako ere importanti, eta holako situazio indana, geixa ez. Hemen bai dago gorripillo. Venga, guazen markotzea gorriz. Errepikatzen du. Guaritoa. Horiak errepikatzen du esaten diozu guztia. Hola eta bera hola. Hola, bai. Nere ama eta bere bikotea biz batetara etorri zirela, eta horra bisatu zidatela ja nola zegoen nere alaba. Horrendezeko lore bat, ekaten dago. Inoiz ahaztuko ez duen bisita bati buruzari daizketan Sara Majarenas preso ohia. Une hartan kontatu baitzioten bere 2 urteko alaba, koma egoeran zegoela, haren aita aurra hiltzen saiatu ostean. Laster, egun gutxi batzuk barru, beteko dira 2 urte zure bikote ohia zure alaba hiltzen saiatu zela. Uste duzu, gainditu duzuela gertatutakoa? Ez. Oraindik daukator orain bertan gertatu izan balitz bezala. Kontatuko diguzu, duela 2 urte zer eta nola gertatu zen? Bazen garai bat nila beldurrez bizi nintzela, berarekiko konturatu nintzen botere harreman baten barruan nengoela, eta ja hasi nintzen gauza zantzu batzuk hartzen, ez nintzela fiatzen, eta ez nuela umea berarekin utzi nahi. Gauza bera zela aita, eta orduan behartuta nengola umea berarekin ere ustera. Orduan, asteburu batean, Urtarrileko asteburu batean, nire alaba Izar berarekin joan zen, ni larun batean gaueko 8 aldera telefonozo egin nien, eta deia oso arraroa izan zen, baina ez dakit oso ondo deskribatzen nola, baina intuizioak edo ez dakit, ama senak edo esaten zian zerbait etzi jola ondo, ja lehenagotik ere beldur horrekin bizi nintzelako, ez? Eta, urrengo goizean, orduan oso arduratuta, ziegatik jeitsi eta lehenengo gauza egin nuena da telefonoz deitu, eta hor telefonoan nengoela, hasi zen, astakeri pila bat esaten, ez nuela berriro bera ikusiko, ez nuela berriro umea ikusiko, dana nire kulpa zela, ez dakitzen, ni saiatu nintzen bera baretzen, ez nolako ulertzen zebertatzen ari zen, eta hor, nire alabaren oihu, terrible bat entzun nuen. Zer bajan dituzu? Zirio, guztiak eta bat. Eta ni ez nekien ze gertatzen ari zen, baina momentu horretan labankadak ematen ari zen nire alabari. Ni konturatu nintzen zerbait larria gertatzen ari zela, baina ez ze tamainako larritasunarekin. Eta, hori zen nire azken deia, 8 dei genituen kartzelan nengoenean, 5 minutukoak, eta hori zen nire azken deia. Eta dei guztiak entzun egiten dizkigutene, segurtasun sailak edo, aldi honetan zorionez ere entzuten ari ziren, funtzionarioei alarma tokea edo emanien esaten zerbait larria uste nula gertatu zela nire alabarekin, eta bere ala sinistu zidaten, hori beti eskertuko dudan zerbait izan da. Eta, tarte horretan, beraia bere burua aurkezten ari zen polizia lokalean, esanez bere alaba hil egin zuela, berak hil egin zuela uste zuelako.
Ondorengo orduak zuretzako nolakoak izan ziren? Ni ez nintzen jabe gertatzen ari zena. Okerrena nire familiak pasa zuen, nire aita eta nire amak eta nire lagun guztiek. Zeni ez nintzen enteratu, berandu gora arte guzti hau goizeko 10:00 gertatu zen, eta ordu biak arte etziaten abisatu. Azkenean hori funtzionaria batek abisu eman zian, baina santzian zauritua zegoela, bizar, ni ez nekien ze larritasun maila zegoela. Busa, kagu, Ez duzu amaiketakoa jan? Bai, baina gutxi. Zer jan duzu? Kakahueteak ez. Kakahueteak ez? Ui, bat. Hori da, preso egotea. Momentu hori izan da preso. Sentutu nahi zen gara, momenturik hori, ezin nuen ezer egin, ez nituen deiak, ezin nintzen komunikatu, inkomunikazioa, ez? Inkomunikazioa, impotentzia, eta ezin ezer egin, ni bakarrik eskatzen un mesedez, eraman nire alabaren gana, eta ni badakit hor, zegoela jendea humanoki prezegola, ez? Bai funtzionariak, bai Pikaseneko kartzela osoa bolkatu zen gai honi buruz, umea ezagutzen zuten, umea han bizi zen. Eta 72 ordu horietan, zu kartzelan zeunden, 72 ordu horietan zer pentsatzen zenuen, zer pasatzen da burutik, bereziki bertan ez zaudenean eta bakarrik zaudenean. Ez nintzen permititu ere egin zerbait pentsatzea, ni hor ez nuen zama bat izan nahi inorentzako momentu horretan, hor lehentasuna izar zen, izar bizirik atera bartzuen bai ala bai, ni nahi nuen kaleko jende guztia, ne gurasoak eta lagunak, izarren ondoan egotea eta energia guztia berari heleraztea, bera bizirik ateratzeko eta hor zentratu nintzen. Ni eramaten nuen bere argazki bat hemen, denbora guztian, berari energia bidaltzeko eta bizirik ateratzeko. Gogoratzen duzu berarekin hitz egin ahal izan zenuen momentua? Bai, hori izan zen ja urrengo bisitan, uste du dela 4. egunean, kriston amorrua zeukan momentu horretan, inpaktatu zianaz izan zen bere begirada. Oso galdua bezala, begirada oso galdua eta haserren erekin, ez? Deitzen zian tonta denbora guztian esaten zian tonta, eta esan nion, bai, igual bai izan naiz tonta, guztiagaitik gizon horrekin, baina ez zaigu inoiz gehiago hau gertatuko. Eta beti ez gertatzen zenen atentatu bat, jendeak morruz, erreakzionatzen du, ez? Eta baietako elkarrezketa batetan, komentatuzun, lankide komentatuzun, erderaz esango dut, hijos de putas, nik berdina egingo niek, ez? Eta nik esan nion ez, hori beraien altura berean jartzea zela, ez? Hori ez dela egin behar. Eta orduan esan zidan, galdetu biktimeit esan, eta orduan erantzun behar izan nion, ez? Ez daukat inorri galdetu beharrik, zen nera eta kiltzuen. Eta orduan isilik galditu zen. Ez are ez dut nahi hori, ez? Eta barkamena eskatu zidan, ez dauka barkamena eskatu beharri behar horrela pentsatzen du, baina nik ez dut horrela pentsatzen. Giza eskubideak denontzako dira. Ezin duzu, harri berdinarekin ordaindu dena, ez? Maria 19 urte zenituen, kanpoan zeunden lagunekin, eta esan zuten eta hil zutela. Bai, kuadriak inengo kunginan gaba pasatzera, aztukera pasatzera mendira, eta ikusi nitu nize bat oso agerturatzen, eta orduan eman zidaten berria bai. Gogoratzen duzu momentu hori? Bai, gogoratzen dut amorrua, impotentzia, momentu horretan asko kabreatu nintzen ez, buruari galdetzen nion zergatik. Eta noiz hasten da aldatzen haserre hori? Bueno, gero haserre hori egia esan gero
galderak beti dauzkazu buruan zergatik ez, baina etxean ez dugu sekula gorrotoarekin bizi egoera hori ez. Beti aurrera irteten saiatu geha. Eta nik uste dala baita baitxean bizitzan dituten balioengatik, balorengatik baita ez. Eta orduan aurrera irtetea lortu dugu. Eta hori pentsatzera noiz iritsi zinen? Nik beti... Zure lekuan jarrita askok esango lukete. Bai, nik egia esan ni beti horrela pentsatu izan dut, Nik gauza bat pentsatzen balin badet, ez? Genetzako gauza bat gaizki balin badao, beste bati ezin diot hori gauza berdina, ez? Deseatu edo ezakin nola esan. Gaizki dago eta gaizki dago. Berdin dit nondi datorren. Niretzako giza eskubideak gauza guztin gainetik daude. Saio honetan zehar hainbat presoren senideekin izan gara, eta beraiekin sakabanaketari buruz hitz egin dugu, bidaia horiei buruz. Zuri zer iruditzen zaizu sakabanaketa? Niri sakabanaketa ez zait ondo iruditzen, ez? Nik uste presoak beraien etxetik gertu behar dutela, gainera hori izaten du uste espetxe politikak enaiz aditua, baina bueno. Eta gainera delitoa egin dutenak edo presoak dira ez, kartzelan daudenak eta ez senitartekoak. Eta senitartekoak ez dute zertan ordaindu kartzelan daudenak egin dutena ez. Eta beraiek familia artekoak edo senitartekoak bisitatzeko eskubide osoa dute. Gure gaurko gonbidatuei bidaia honen parte izateko eskatu diegu, eurak historia hau kontatzeko erabiliko luketen abestien bitartez. Benito Lertxundiren Oi ama Euskal Herria izan da Angel Toñaren autua. Baduzu harremanik beste preso bat zuren senideekin? Harreman handirik ez. Harreman handirik ez. Hemen Aitzolen Andriason, lehen nobizi, jeraz eta beran anasikin, ondarrun beste hiru presoraz, baten gurasuk ezautzen dut, eta berakin saludatenaz, baina ez dut euki inoiz, ni aberrena egon hor mundun sartute, bai. Gauzak, eta gero, klaro, kartzeletan gazenin, han zelan ez, segun, lehenengoko garaitan, ondala 10 urte, Florimero gozin, igual batzen ginean, 20 euskaldun, bizita baten, zapatun. Eta orduan, viaje autobusin junetorrixe Parisetik, hartu emonak eukitxe gendun. Gero jak Lerdon bakarrik preso bi eguazen etakuk, eta kartzelan gero mojetan loetxe gendun alkar. Eta han eukitxe gendun hartu emonak. On Monde Marzanen ikusten gaz bakarrik sala desperan, ez? Zer jonde torri zitzen daudanok. Baina ez dakat relazioi handirik ez. Noiz baita imaginatu zenezaken preso bati bisitan joango zinela? Duela 20 urte galdetu izan balizute hori? Bai. Etaku ero beste bat. Bai, hori pentsaten, segun ez dut pentsa, baina neure eri hoixera ez, bizkate laguntzi batzutan jentiai, eta eiz izan da preso dan batei, bizita batetxi, nik usten dut hori pertsona normal batei pentsaleikela eunen baten enbiko leukela. Eta, iruroi bizita etxi eta beste iruroi igual eukitxi aurretik etxeko, presgaz hori etxeko, bai. Nola definituko zenuke sakabanaketa? Txarto. Gentik, guon, ondala hiru bizitxe jaen jo Monde Marzanea, eta beste gauza bata. Pasan estinean ginen, eta, Monde Marzanea 250 kilometroraz, juten gazgozin, etxendo bizitxe guardixan, han lo, gaina asko merkiara lo etxe Monde Marzanen, urrengoko unin bizitxien, eta etxea basta betorri. Ez daukeze ikusirik, eta alande guztiz 5 kilometro merdiz, junde torrexan, baina ez daukeze ikusirik horien, ero 2006 kilometro en, 2006 kilometro etxi,
mutil edo neska bat ikusteko kartzelan, batzutan ordu erdi, beste batzutan 3 ordu, ez da deretxik. Hori horlantzinik ezan berde. Nik ez da lehen izango bazan motibo bat, baina nik usten dut horrek ez daukela zentzo bat ipez. Si el tiempo me arrastra a playas desiertas, hoy cierro yo el libro de las horas. Manzanares herrian gaude Gaztela Mantxako probintzian, eta hemen Menano izeneko hotel honetan gauak pasatzen dituzte presoen hainbat senidek. Eta bertako jabeak esan digu inoiz ez duela zalantza edo arazorik izan beraiei hemen lekua egitean. En ningún momento hubo ningún momento de pensarlo, ni siquiera de tener discriminación de ningún tipo. Bueno, ha habido algún momento complicado, pero bueno, pero no con la relación nosotros, sino en algún momento que algún interno haya salido, haya tenido que venir aquí, se haya sentido un poco que no sabía dónde venía, a pesar de que los familiares le decían que, bueno, que este era el sitio más adecuado para esperar a que vinieran a por él. En ellos ha estado un poquito en ese tiempo de espera, pero por ninguna parte. Has dicho que la relación es de amistad y de sinceridad. ¿De qué se habla entre estas paredes? Bueno, se puede hablar de todo, lógicamente, se habla de todo. Se habla de la familia, se habla de la salud, se habla de todo. Hombre, lógicamente, si la política es el pan de cada día, se quiera o no se quiera, se convive con ella y siempre se tiene que estar hablando. Sí se habla de política en todos sitios. En estas 4 paredes, en la calle, en la plaza, en cualquier sitio. ¿Vuestro entorno sabe que aquí se alojan familiares de presos? Sí, los clientes que vienen a la cafetería normalmente todos los días, los fines de semana lo ven y se relacionan con ellos en un ámbito de cafetería normal. ¿No has visto a ningún cliente que tenga ningún reparo hacia los familiares? Que yo haya observado, no. Se puede haber dado la circunstancia que en algún momento, inevitablemente, alguien puede haber hecho algún comentario sintiendo alguna noticia o alguna cosa en la televisión. Pero siempre han sido, la mayoría, y creo no recordar en este momento ningún caso, han sido muy respetuosos con ellos. Lógicamente ellos también con los demás, con los clientes. Azaldu digunez duela 30 urte hasi ziren presoen senideak gauak hemen pasatzen, eta esan digu hasiera batean kosta egiten zitzaiela ona etortzeko arrazoia zein zen kontatzea. Bertako jabeak Ignatiok esan digu lehenengo aldi hura ondo gogoratzen duela. Imaginatzen zutela pertsona hori zertara zetorren, baina gau batzuk pasatu ostean kontatu zuela arrazoia. Hace muchísimo tiempo, hace 30 años, la primera que la recuerdo con gran cariño era Miren Olavidio. Estuvo mucho tiempo viniendo, yendo y viniendo. Y en un momento determinado dijo que era la compañera de un interno de Herrera de la Mancha. Bueno, nosotros lo aceptamos tal y mal como una cliente. Al cabo del tiempo transcurrió como si fuera un familiar más nuestro. No, el primer día al principio no, se tardó un poco tiempo, aunque se intuía, pero tardaban un poco tiempo en abrirse pues a nosotros, pero al final
el roce iba haciendo que se abrieran y nosotros también hacia ellos. Nik Etzolei esatzat, behin baino gisa, ondiokan 60 urte ez neukan nik, berai bizitzak hasi nintzen inetzen neukan, ondala 9 urte, 57, ondakat 66. Eta nik esatetzat, Aitzol, ondiokan 70 urteaz etorrien minazuri bizitzak itxia. Esatetzat, esatearen zenik baratxu guna zena, birbara, baina, klaro, zer napentzaten hori esaten datenin, ia urteten daben, 3 urte barru, ez? Eta ez daki, berap ez daki. Jendeari azaldu diozunean preso bat bisitatzera joaten zarela, zure lagun baten semearen tutela hartu zenuela, 2 hilabetero egiten duzula bisita bat. Ze reakzio topatu duzu? Ez dut topa reakzio txar batipez. Batipez. Ez da gobernun egon itxanin, ez da bateako momentu pixkateliko bizan zen horretako. Eta han ez bakarrik gobernuko jentiaz, baizik eta legebiltzarrin eta anakin berbatzen eban. Eta inok ez toztan inoiz bota arpeire olako gauzaik ezke ezin ben bota, ezke ezin bota hori. Preso dan mutil batei bizitak etxi, hoize faltara bakarrik ez, batek zeo zer esati. Baina nik hori garbi neukan ez erozenei ere esateko, baina ez bez inoi eskutateko. Gobernuaren parte izateko proposamena jaso zenuenean, kontatu zenion Inigo Urkullu lehendakariari bisitan joaten zinela. Lehenengoko momentun esan itzan, ez? Hau, zepanek izenerako, berantzako, ez dakit nik zelako importantzizio emongotzan berak, baina nik esan emin itzan. Eta ez tostan izer esan. Ez, ondo hartu ben. Azalpenak eskatu zitzaizkizun hainbat edabidetan, hainbat elkarrizketatan. Bai. Ze jentintzako nobedadi izango zen, ez? Olako gauza bat azaltzi. Beti galdetze ezten hori, baina nik usten dut beti galdetuztela honea. Inoiz ez da jun, inoiz nire bile, nire kontra. Ez duzu presio hori jaso? Ez. Edo sentitu? Ez dut sentitu, ez. Eta zergatik zaude triste pidik? 20 urte direlako sakabanaketa hasi zela. Sakabanaketa, azeka kapila kroketa. Bai, aizu, badakizu, astebururo, gure laguntxo askok eta askok. Txikia direta gainera. Milaka kilometro egin behar dituzte, aitatxo eta amatxo, izeba osabak, aitona monak eta lagunak bisitatzeko. Bekatzi porreta, ez dago eskubiderik. Ez da, eta askok istripuak izaten dituzte. Ipuak ere bai. Batzutan. Nik alako bide luzetan mareatu iten pidit. Hainbat dira ordea sakabanaketaren aurkako jarrera azaltzeagatik foko artean egon diren pertsonak. Horien artean daude kirolari, aktore eta baita pailazoak ere. Horietako hainbati saio honetan parte hartzeko proposamena egin diegu, baina gehienek esan digute ez dutela berriro ere erdigunean egon nahi. Porrotx eta pirritx agertzen dira, eta bertan sakabanaketari buruz hitz egiten duzue. Bideo hori zergatik egin zenuten eta espero zenuten izan zuen erantzuna? Egia esan ez genuen espero. Egia esan batzutan harritu iten geha, baina hainbeste eman dia musika taldea direla eta antzerki taldeak eta aktorea direla eta gai honekiko ere bai. Negarri ere tokatzen da batzutan eta negarri egin behar da. Eta
eta barrein behar da, eta ustu, eta bete, eta... Momentu horretan zer da gehien sentitzen dena? Halakoak irakurtzen haste zarenean, El hormiguero bezalako saio batean parodia hori ikusten duzunean? Bueno, impotentzia sentitzen duzu, eta min ere bai ez. Min guztiak ere ahaztu ditugu eta aurre egiten dugu, ze behin jaio gara hemen bizitzeko, eta jaio gara pozik bizitzeko. Eta ni uste alderdi positibo horri tiraka beti ederragoa dela bizitza. Eta hemen lehena, urdina, zeruaren eta itsasoaren kolorea. Gure lana, pailazogintzan, egiten dugu baloretan, euskaran eta alaitasunen oinarrituta. Eta hor lantzen ditugu aniztasuna, kultura aldekoa, beste mundu bat. Eta bizikidetzaren lantzen dugu, aurrak txikitatik aintzat hartzea, eta gertuen dauzkagun gaiak lantzen ditugu. Egoera horren aurrean, eman genuen gure iritzia, eta gure iritzia zen, nik uste dut oso naturala, normala, giza eskubide oinarrezkoa dela, ume horiek ez dutela alako bideiarik egin behar haien kutxunadian gurasoak bizitatu izateko edo zenidea bizitatzeko, eta herrian bertan egon behar dutela. Hori esan genuen, eta hori esategatik, jasan genuen eraso komunikazionaldetik noen digatzen naiz El hormiguero nahin zutela parodia bat bideo hori zala eta hainbat komunikabideetatik jasan genuen kanpaina bat eta saio batzuk ere galdu genituen arren ondorioz. Buelta bat eman zuen onduak niretzako eta batean beti onduan neukan edizkidea, jaz neukan, ez? Eta gaina ez nekin ez da nuntzen, urte askotan behakin izan ditut lan asko, besti asko, ezakit garaietik, 1985 elkartu nintzana behakin lehenengo aldiz, Hernaniko Jarki eta Bernan, eta geroztik lan asko egin dugu elkarrekin, oso lagunak egin geha, eta egun hori iritsi zanean, gehatu nintzen, nola, ezer ezen, ez dakin nondik tira. Jon Garmendiaz, txuria ezizen ez ezagunagoa den ieslari eta musikariaz ari da hizketan Xabi Solano esnebeltzako abeslaria. Musikaria izan da, musika askoko letrak beak egiten zituen, eta nik aurrera jarraitu dut musikakin, eta beti nabaritxu izan duen, justu hor talde bat egin De Solanos izena zuna, eta bertan letrak ez dira txurianak, justu, bestela beste talde guztikoak beria dira, eta hor gehien bat faltan asko nabaritxu nuen, baina taldea egin nun aurrera tiratzeko pixka bat, baina beti ere errenka niretzako beste hanka falta zitzai delako, txurian. Ieslari izanik askotan gutun bidez osatu izan dituzte bien artean talde ezberdinen abesti izan diren hitzak. Zure laguna kartzela bisitatu behar izan duzu? Kartzelara eman zuten, nintzen iritsi bisitatzea, askatu zuten, eskutitzak bihantza gina, eta bestiai. Eta askatu zuten, baina ongi etorria prestatu zen Hernanin, baina etzan etorria erabat jalde gintzun, eta gaur arte. Azken urteotan euren arteko harremana berriro ere egunerokoagoa izatera iritsi da, bere jaiotza herrira itzuli ez bada ere, Ipar Euskal Herrian bizi delako Solanoren laguna. Estudioak ere azkenengo disko guztik Iparraldean grabatu ditugu, eta berarekin egon naiz 24 orduak, eta horratea dira ideia guztiak, eta hor jungea pixka diskoei norabidea ematen. Zuganik iesi
aldiz arrezi. Ikusi dugu besteak beste Idoia Mendia nola kritikatu duen jendeak Arnaldo Otegirekin argazki batean ateratzeagatik. Halako jarrerei buruz zein iritzi duzu? Niretzako argazki hori da normaltasunaren argazkia izan beharko luke ez, eta hala da ez, eta orduan hainbeste kritika izan dituzten nik ez ditutela ulertzen. Gainera, partidu alderdi politikoren batek edo alderdi politikoren baten militanten batek edo erabili du Aitaren izena argazki hori kritikatzeko, eta ez zit bat ere gustatu. Bakoitzak bere iritzia eman dezala, baina bere izenean. Ez erabiltzeko bere kasuan nire Aitaren izena. Zeti seguru nago, argazki horretan egongo zen. Barkatu. Gorputz bat lurperatua bi aldiz, edo hiru, edo lau, edo sei, edo nork jakin. Gorputz bat lurperatua min aldiz. Esan duzu 13 urte eta erdi pasatzen dituela kartzelan, eta bitarte horretan jaio zen Izar, argi izan zenuen ama izan nahi zenuela naiz eta kartzelan egon? Bai, esan oso erabaki zaila iruditzen zai, bai nire ustez kartzelan ama izan dako okide guztientzat. Baina ez da bai da interesgarri bat dela iruditzen zait, ez? Hor bi gauza jartzen direlako kolokan, ez? Bizitzaren aldeko autua egin, ala ez? Kartzelak justo kontrako norabidean eramaten zaitu. Eta aldiz amatasuna, adibide bat da, beste gauza asko ere dira bizitzaren aldeko autuak, baina hori bai da zerbait, hori egiten diguna bizitzarekin aurre egitea, eta orduan, argi eukin nuen edo ez, ez kosta egin zitzaidan, zaila da, dakizu ze egoeratan ekarriko duzun ume bat mundura, bakizu sufrimendua ekarriko duela, baina konpentsatzen duela argi dago. Ni oso zoriontsu izan nintzen, bai haurdunaldian, bai Izarren lehenengo 3 urtetan hau gertatu arte noski. Nik lehenengo gutan behintzat gauza asko eneban galdetu, zerri iban edo zehatxeke guanan, itxigora bera jakingo neban. Gero galdetu diozu hori? Ez, beran dosier guzti nitakat. Eta irakurritxe bai. Baina berari galdetu zerri iban, gauza bat bai, ia odolko delitoik. Eunkan, eta hori baina ikizien ez eukanela, ero pentsatzen eban ez eukanela, eta berak hori zaztani, nitzako... Horrek lasaitu egiten da? Bizka bat bai. Eraiki ditzagun bizitzek biona bizanekin begira nazatela zura begiak nire sudurraren Esan duzu bizitzaren aldeko autua egin zenuela momentu horretan, eta zure alabak ere bizitzaren aldeko autua egitea nahi zenuela ospitalean zegoen bitartean. Eta jendeak esango dizu, jende asko hil zuen erakunde batean ere egon zinela. Gauza da, hemen gatazka bat egon dela, sufrimendua egon dela alde guztietatik, onartzen dugula, sufrimendua eragin dugula, eta hemen korapiloa aldiz, zorionez alde batetik askatu da, ez? Eta aldiz sufrimendua jarraitzen du egoten beste aldean, oraindik presoak jarraitzen dute hor egoten, eskubideak bermatu gabe, senideen eskubideak bermatu gabe, eta hemen egin behar duguna da konbibentziaren, elkarbizitzaren aldeko autu bat, lehen aipatu duzun sufrimendu hori berriro gerta ez dadin, norbait baldin badago sufrimendu hori berriro ez eragitearen alde, ni naiz, nigan pentsatu, nire izenean hitz egin dezaket, baina ni hortan
nahi dut lan egin eta bide hortan sakondu nahi dut. Lehen unkitu zara esan duzunean odol deliturik ez duela, kontrakoa esan izan balizu, uste duzu? Ez, bardin izango zen, ez? Bardin izango zen. Osea, bueno, gauzak txartoen jera zenak, txartoen jeraz eta listo. Zerre izun, hombre, ez eukitzi odol delituik, banitzako asko hobeto. Asko hobeto, baina, eukibaban, eta zerren gozu ba, eukibaban, ez jun bizitatea gisa. Hori zilik egin. Zuk Maria hiru seme alaba dituzu. Bereiei kontatu diezu aitona nola hiltzen? Oso txikiak dira oraindik. Oraindik txikiak dira eta oraindik ez diet galdetu, galdetu kontatu. Egia esan aurreko baten zaharren aia hasi izan galdezka, ez? Baina, gelditu nintzen, ostras, nola kontatuko diot, ez? Oraindik ez dut pentsatu, ez dakit ez da nola kontatuko dioten. Kontatuko diot. Baina, handikan ez dut momentua ikusten. Daukatan gauz bakarra da, gorrotu alde batera utziko dutela. Ez dut nahi, hori gorrotakin bizitzea, ez? Normaltasun osoz kontatuko diot. Kontatuko diot, gaizki egindako gauza bat dela, baina aurrera egin bar dela. Saio honetan adibidez parte hartuko dugu Maria Jauregik, Juan Mari Jauregiren alabak. Berak argi esaten du mundu guztiak merezi duela bigarren aukera bat eta presoek ere merezi duzuela. Bai, ni hori, txalotzen dut, olako, erakundeko biktimak direnen olako jarrerak, ez? Ni pertsonalki mirestu egiten dut, bera bezala edo beste batzuk, ez? Rosa Rodero, Rosa Juk egin dituzten adierazpenak, bai espetxe politikaren aldaketaren alde, bai elkarbizitza elkarbizitzaren aldeko pausoak ematearen bere esku zabaltasuna, ez? Azken finean, hori dela bidea, azken finean, berriro gerta ez dadin. Eta bestearen azalean jartzen garenean eta bakoitzaren sufrimendua ulertzen dugunean, ez? Eta nik uste lortuko dugula aurrera egitea, ez? Baina beharrezko iruditzen zait hori errespetua eta empatia. Izarrena gertatuta horrek eragiten dizu biktimekin gehiago empatizatzea? Gogoratzen naiz, izarrena gertatu baino lehen dela Rosa Rodero pankartan joan zela urtarrileko pankartan, eta ni egun hori pila bat horreitzen dut ze mirespen sortarazi zidan emakume horrek. Ne belaunaldiak bizi izan duen honekin, ni bintzat gustatuko lehizeakena, datozenak ez bizi behar izate hau, baina ez nukena nahi da pasa duen guzti hau ez aztutzea. Jakin birdou anistasunaz bizitzen, jakin birdou jente diferenti bizi gazela Euskal Herrian, baina suerte handi bat akauela. Euskal Herrize merezira bela zuentzako bizitzi benetako bakin, tranquil, danai arpeide behatzen eta bilurripai, kalin ebiltzi. Nik esango nizuke, argita garbi etorkizunari begira jartzeko, ni ez doala nahi zure seme alabentzat besteok bizi izan duguna, iraganean bizi izan duguna, bakean eraikitako gizarte bat nahi dugula, jendarte bat nahi dugula, jendarte justo bat nahi dugula, eta hori guztioi dagokigula. Gertatu den guztia kontatu beharra dago, berriro gertatu ez dadin,
eta bestearen, eta egin behar duguna da orain aurrera jarraitzeko, elkarbizitzaren alde lan egin behar da tinko, eta nik uste gai izango garela, ez? Beste pertsona guztiak errespetatuz, empatiaz, nik uste gai izango gara aurrera ateratzeko, eta nik uste euskal gizartea nahiko nola esango nuke. Nahiko gaitasuna handia daukala, ez, aurrera egiteko. Eta hori da nire esperantza. Eta nahiko nuke hori horrela izatea, nire seme-alabak bizi izan dugun guzti hau ez bizi izateko berriro.